Ai, kaixo maitiak! Bueno, ongietorriak berriz ere nire egongelara. Gaurkoan zirbuzingo dugu sexualitateari buruz. Bisexualitateari buruz, konkretuki eta hortarako etorri da... Eta iritsi da. Hemen dugu Posidonia, Ozeanika, bisexualitateari buruz egiteko. Pasa, cariño, pasa, pasa! Bueno, Posidonia, ongietorria nire etxera, zer moduz? Zelako plazerra zure egongelan egotea. Gustera zaude. Bai, ze polita. Faltan igual pizkata rosa, espero nuen arrosa. Ja. Ez que demoraldi honetan erabaki nuen urrundu nahi nuela arrosetek. Baina kontuz, los tonos pastel. No, ez dago oso, ja. Jode pizkat, incluso, ja. No, egia da, ez que ez dugu jarri oial morea, bueno, igual du. Eta torna estarako erosiko du zerbait. Perfecto. Vale. Hemen jarriko dugu en plan dena arroxa, karratu momentu oro arroxa, eta jazta. Zer nago zaude bihotza? Ba, ondo, gogotxu pizkat urduri, baina ondo. Bueno, hasi baino lehen, nor da Posidonia Ozeanika, konta iguzu? Ba, Posidonia Ozeanika, travesti, bisexual, esbitar, vegetariana, guraindarra, taciturna, ba, hauze naiz, bai, hori dena. Bai, aguraingoa, herritarra baita, hor naiz eta orain niri batean biziruina, baino, bueno, hoxe. Bai, zer ditzen dian arreta, nola, gehiamazti heteroi, arreta ditzen dien, como, hainbeste etiketa izatea, como, en plan, ze komplexoak ze zaiga, no seke, eta da, como, eske guztiok ditu hainbeste etiketa, no seke, da, como, zu ere zara pertsona cisgenero, heterosexuala, normatiboa, no seke, como, que guztiok ditugu, como, etiketa asko, eta da, como, normaltasunean ikusten dut nik pertsona izatea, como, ez bitarra, bisexuala, vegetariana, da, como, yes, that's baita, ematen digu, como espazioa hori ateratzeko, bestela etortzen da, igual edozein gizon, gazte ez dakit, eta ja, como que ulertzen du, irakurtzen dugula horrela, eta jazta, no? Bere privilegio horretatik, eta esaten dugu hori, eta nahi dugulako baita gure lekua, eta gure aldarrikapena, eta begira. Ulertzen gara, eta gainera, segun eta zen espazioetan, sentitzen zara eroso esateko, eta besteak entzuterakoan esaten dute, yes. Hau da nire laguna. Bai. Bai. Eta da, como, zure jendea, zure burbuia, zure, bai, etxea, sentitzen duzuna. Duela gutxi aipatzen nuen nik, izan una como realization moment bat bizitzan, negoen Celeste Poliesterrekin, dela pertsona ezbitarrak, eta goeten biak ezbitarrak kafetegi batean, edaten matxalate vegano bat, eta jaten muffin vegano bat, eta hitz egiten, ez genukela inoiz bizitzan seme alabarik izango, ez zaten nuen, hau da etxea, hau da nizat etxea. Eta jendeak esaten du, como hori, no? Lo tenéis todo, porque ya hori, ya ez zara mariquita, zara bisexuala, esbitarra, vegeta, zakitzen, no? Como eta, pues es que, hau da gurea, eta guretzat da arruntena, niretzat beste, zu joatea baskaltzera, eta segota zer berezirik ez, jo que se, zertaz egiten dute. Ja, zena zure, zen dut, ni naizela nire borrokak, ezakit nola esan, ez, moguren batean. Ordan jendea, nor da? Zer egiten du bere bizitzan, nik flipatzen dut. Eta gero hori da. Etxean, bai, niri generoarekin izan ditut, eta noiz behinka, como errepikatzen dira, eta esbitar izendatu nintzen, eta denbora bat pasata gero berrirore nire itxurarekin ez dakitze, como ikusten nuen zeozer ez dela, eta banago, como, pues ez dakitzen bat aldiro, hori, jo que se, berri ikusten, ez? Eta zalantzak izaten, hori da. Eta berriz ere, pues, karo, disforiaren kontua askotan, disforia modu askotan eman daiteke, ez da beti planteatzen duzu, zure itxura, nola irakurria zaren, nola etzaren irakurria, horren nire harta ditzen dut, da, como jendeak ez du planteatzen beren bizitzan, igual, ez du esan guztiok planteatu behar dugula eta modu berean, baizik eta, guztiok ez du, como, oikoena da, como, zalantzak izatea, como, planteamendu bat izatea, pues, zure identitatearen inguruan, zure generoaren inguruan, zure orientazio sexualaren inguruan, como, no, dena doa nire ustez pixkat. Bai. Nik nire psikologara askotan galdetzen dira, tipo, nik naiz bakarra horrelako galderak, horrelako zalantzak, eta esaten dit ezetz, eta zergatik ez du jendeak hitz egiten horren inguruan. Ba, nik planteatu duena da, que, karo, jendeak ez du hitz egiten horren inguruan, baina pertsona guztiek dutu ez zalantzaren bat beren identitatearekiko, eta modu konkretu, esan dut, izan daiteke, igual planteatzea da zure identitatea zein den, izan daiteke planteatzea, zure gizontasuna
zuen duzun gizontasuna den, edo ea betetzen dituzun espektatibak, Mm. edo ea jantzen zaren zuen duzun bezala, edo korriente batengatik, edo ea zure lagunekin nola harremanatzen zaren, eta ea hori den zu nahi duzun harremanatzeko modua. Zenik ikusten ditut abiez, eta hori abiez konfliktu handi ikusten dut kuadrilen kontuekin ez, eta nola gizon cis-hetero asko, gehiemat pues igual wokagoak direnak edo gehiago tal, eta bautelako hor konflikto bat, zegote beren bizitza osoko kuadrilla hori, askotan dela oso matxiruloa, oso gizona, eta bapadan da planteatzen plan, eske nik hau ez dut nahi, ez? Eta hori da zenan generoarekiko konflikto bat nire ustez. Eta esan nizun baita, como askotan beste ongan ikustea bestelako zalantzak eta eragiten ditu, ez zuri zalantza gehiago, baino gutxienez, asaleratzea, eta hor sartzen dela askotan como gorroto bat, baina azkenean da zurekiko daukasun, ez dakite, barne gatazka hori. Zalantzarik gabe. Eta por eso les jode gu como modu aske eta publikoan bizitzea gure ezbitartasuna, gure luma, gure identitatea, gure espresioa. Da, porque haiengan sortzen du zalantza bat, podcast batean esan ondela gutxi benetan zabizen, hori, egiten nuen, eta esaten genuen, jendearengan sortzen ditugun zalantzak dela gorrotora eramaten dutenak. Porque azkenan da, beraiengan zalantza bat sortzea. Eta planteatzea, beraiek ere, karo, pertsona bat ezbitarra izan badaiteke, ni nor naiz, no? Plan. Eta ez gustatzen, jeneritzea gustatzen gozak planteatzea orokorrean. Eta niri ditzen zait, como dioguna, nora izan daiteke ez planteatzea. Batzutan nik badaut, como envidia puntu bat edo, bai. Ostras, zer lasa ikusten dudan batzutan, no? Como, ez naiz lokartzen zenago bueltaka. Ez dakit gutxienez, jo que se, alde horretatik, pues, baino gal, guztiok izango ditu horrelakoak, suposatzen dut, eta gutxienez, ni oso posik nago horrelako giro bat sortu izanagatik, eta nire ia entorno osoa kuira izatagatik, eta horrelako gauzetaz hitzagatik, eta, oza, benetan, atzera begiratzen dut, eta esaten dut, Eta segun eta zein espazioetan nagoen, espazio gehienak dira kuirrak eta euskaldunak orain geroz eta gehiago, eta begiratzen dut atzera eta esaten dut, jode, ze ondo, hau da nire lekua, eta egon arro eta zoriontzu aldorretatik. Eta gero batzutan da ere, eta egin dugu justu asteburu hontan pasatu gula elkarrekin asteburua Baionan, hainbat pertsona kuirrak, eta gero da, como, nola itzuliko nahi zorai, mundu errealera. Da, como super tristea, da, ez dut itzuli nahi, ni ontara. Bai, ni benetan han sentitzen naiz horrelako lekuetan, como ni eroso, eta ez dakit, orduan gero, asko, eta disfrutatzen dut, eta, horiek dira nire lekuak ez, baina esan nahi dut, gero, bueltatzerakoan nik uste gogorragoa dela. Eta igual askotan ez dela, como itzultze garela espazio hostil batera, igual guaz danera, eta ez da, como espazio deseroso bat. Baina bai da espazio bat, non sentitzen duzun, pues igual ez zera, eneko nean zuz, igual ezin duzu zure gauzi buruz hitz egin zeienak igual ez ditu lertzen, igual ez ditu ezagutzen, edo igual como que ez dakit, hitz egin ez ditu cosas como más banales, edo ez, eta horren da como, ai, eske, nire dut como modu askean, bizte, como, bai, nik lloradita atzo, Bai, azkenan lloradita, lloradita, me encanta. Bai. Eta beharrezkoa batzutan, como askatzeko eta esateko, bueno, orain aurrera. Baina, bueno, martxoa izaten ari da hilabete polita, así que... Izan da, ja, izan zen oso hilabete polita orain ja, pirian gaur. Baina, bueno, gaurkoan hitz egin behar dugu bisexualitatearen inguruan, ze gaurko mandamentua da bisexuala izango zara. Hola ditu diot. Vale. Zu bisexuala zara, ez da? Helen esan diguzu. Ez dakit nola galdetu, zu noiz jarri zenuen etiketa hori, noiz erabaki zenuen bisexuala zinela, hasieratik argi zen eukan prozesu bat izan da? Ai, ama, prozesu bat izan da, baina ze batzutan hartzen da como fase, zalantzak ez dakize, eta aldi berean bada bisexualitatea hori, eta ez dago gaizki, baina hori, kontuz edo jendeak lasai hartu eta entzun guztiz, no, como zer esaten dudan eta ez erabili edo zein gauza. Nahi duzu hasi definitzen zer den bisexualizatea, adibidez? Vale, bueno, bisexualitatea azkenean da zure genero eta beste generoetaz erakarpen bat sentitzea. Bai, ez dakit romantiko hitza den, edo erakarpen fisiko, edo, bueno, bestelako modutan erakarpen hori.
Orduan, ni txikitatik barkatu izan naiz berriko marikoia, eta orduan ja sailkatu ninduten horretan. Orduan, baita enkajatzen nuen kategoria horretan, eta gero ikusi nuen pertsona batzuekiko nuen harremana esela bakarrik laguntasuna baizik eta zen gehiago, erakarpen hori beste modu batean. Orduan hor konturatu nintzen eta ja bikote ezberdinak izatearekin ikusi nuen nire burua horretan eroso. Momentu batzuetan egon naiz ez etiketatze horretan, eta gero nahi baduz horren inguruan ditzen, porque bisexualen gauza da yo no me etiqueto. Yeah. Eta gero, Elisako ezagutu nuen, eta, tailer ezberdinak, batean pertsona bisexual asko nire inguruan, eta hausnarketa, eta irakurketak, eta orduan aldarrikatzen dut nire burua bisexual bezala. Baina ez ja bakarrik sexualitate edo identitate politiko bat bezala baita. Ez dut hori asko faltitzen zaiola kolektiboari, ez? Bisexualitatea ikustea identitate politiko bat bezala. Nire ustez, bisexualitatearen arazoa, ez dakit den arazoa hitza, baizik eta jendearen arazoa da. Bi hitza erabiltzen duenez, jendeak uste du dela oso goza bitarra, eta bakarrik uste hori izatea pertsona emakume eta gizora gainera cisgeneroak eta no seke, eta da nintzat akats handi bat hori hola ulertzea. Ez hori da diskurtso oso zarra niretzako. Oso zarra. Mendituta dagoena, eta gainera, etiketa guztietan dago genero marka eta markatzen ari zara, homosexuala bazara, definitzen duzu, ez, zureak eta ez besteak, edo heterosexualak bat eta bestea. Orduan, identitate guzti hauetan egonda, garapen bat, eta llegatu gara, eta inork ez du ezer planteatzen, eta bisexualei oraindik horrekin, gaindituta dago duela asko, ez basaren enteratu, sentitzen dut hartu mugikorra, eta irakurri pizkantez. Hori da, irakurri, baitugu gaur podcasta. Ai, ama. Poltergei. Polterbi. Baina baitugu gaur egun podcastak, baitugu berriak, baitugu tiktokerak, baitugu Elisakol, baitugu taller, osea, tio, informatu pixka bat. Ulertu ere diozuna ez dela etapa bat. Izan daitekela aikot etapa bat, baina dena bizitotan izan daiteke etapa bat, ez? Osea, ez dakit bizaldatzen doa, zure identitatea. Queer guztiontzat, kamarari begira, badakizu zein den faserik handiena queer guztiontzat, heterosexualitatea. Eta inork ez du ezer esaten honen inguruan queer guztiok pasagara heterosexualitatetik, eta izan da gure faserik handiena, eta gainera seguruenik okerrena edo deseroso bizi dugun fasea. Orduan, jazta, badirudi gauzak iraun behar dutela balio bat izateko. Ja, sexualitatea edo bikotea edo ez dakit edo zein gauza geroz eta denbora gehiago, geroz eta balio gehiago. Hori da. Eta ez da horrela gauzak sortu aldira, esan nahi dut, ez duela zertan izan behar horrela zer sortzeko eta gelditzeko bikote bat aukeratzen duzu bizitza osorako heterosexual batek, ez? Edo jazta, no? Eta hori kritikatzen da asko bisexualitatean, eta, bueno, gainera jendezuk ikusten du dela lehenengo etapa bat, ez? Igual, bazarela homosexuala, baina ez duzuela onartu nahi, eta orduan esaten duzu bisexuala zarela. Asko zailagoa da. Neke guztu. Esatea bisexuala zarela, ez denez homosexuala zarela. Eta askoz onartuagoa dago. Esatea homosexuala zarela, bisexuala zarela, baina diozuna da, jendeak kentzen dio, garrantzia da, baina, tal, no seke. Eta osatzen da gainera, gero, bisexualitatearen polizia, ez? En plan, zenbat zakil zurrupatu dituzu, zenbat alu jan dituzu zuk esateko bisexuala zarela, cuando es que igual ez dut inoiz nire bizitzan alu bat jango, ze bisexualitatea ez du zer ikusirik genitaliarekin, edo gorputzekin, edo dena delakoarekin, Eta hori astu zait lehenago esatea, ez dela, erakarpen bat izan daiteke, eta inoiz ez egon beste generotako pertsonekin, baina hor bazara, eta nik uste askotan definitzen gaituena gutxienez, politizatua gauden hori da gure jasotako violentziak, ez? Azkenean, gay edo marika definitzea badu zentzu politiko bat, eta hemen nik uste baita, bisexual bezala izendatzek, badu horren violentziak atzean, ez? Edo horretaz hitz egitea, eta baduela baita zentzu politiko bat, eta badaudela violentzia asko, eta, gero hitz egin nahi badugu, edo orain, horren inguruan azkenean badago
ikusezintasunaren Bai. hori, baina badaude violentzia asko pertsona bisexualetan, bai kanpotik eta bai kolektibo barrutik eta ez dakit, orduan, nik uste hausnartzeko eta gelditzeko eta entzuteko eta hori gainditzeko bisexuala ze binarioak zarete, Ja. Ez txika. da. Ja, eske hori asaltzen da berriro ere. Ja, hori da. Bai. Osea, eta gehien bat kolektiboko jendeari. Osea, Ja. kolektiboko kanpoko ere, ez du merezi, baina kolektiboko barruko egin da, gaur egun jakin marko zenukete bi sexualitateari buruz egiten duguna, ez dela goza bitar bat, ez dela kontzeptu bitar bat, osea, eske da tontakeria hutsa. Gehien bat, gero eta gehiago planteatzen dugunen generoaren ideia, ez, gizartean, orduan ezin dugu generoaren ideia planteatu eta esan zerbait bitarra dela. Hora bezatzen da ez bitartasuna, eta nik beti diot, osea, nire ezin zera ez bitarra izan eta ez bisexuala, osea, da, como que elkarrekin doaz. Ze azkenan da guztiok ditu, edo jende dugun planteamendu bat, ez? Igual planteatzen dugu gure heterosexuala eta horrek eramaten ditu gure intzetate planteatzera, eta horrek eramaten ditu berriz gure sexualitatea planteatzera, eta da, como, bidai bat, ez dena igual inoiz bukatzen, ez? Baina bai iristen garela espazio seguro batera, non ez dugu gure bure definitu behar, baina bai definitzen dugu, ez? Osa, adibidez, bisexualitatea da, como, irekia, amplio, da, como, hor, errealitate asko sartzen dira, orduan ez como que ez duzu definitzen zure buru amore ematen, baina bai definitzen duzu, ze bisexualitatea diozuna identitate politiko bat, orduan nire ustez, nire ustez guztio gara bisexualak. Eta nire ustez, ematen bai duzu un par de vueltillas al tema, guztio gara, gure ematen bisexualak. Gero da, ean una definitzen duzun, eta ez duzun. Horrekin zalantzak ditut, ez? Azkenean, hori, nik irakurri dudana, eta hori esatea da, como mundu guztia da bisexuala, inor ez da bisexuala, osea, como pizkat, ez dakit ezabatza, ez... Bai, gabertzen dut, horregatik ez dut esan nahi, como, porque jendeak definitzen du bere burua, homosexuala, heterosexuala bezala, eta dena perfecto. Baino, ulertuko bagenu sexualitatea beste puntu batetik, ez generotik, ez genitaliatik, eta ez como erakarpen fisiko batetik, ulertuko genuke erakarpen sexuala dela zerbait asko zirekiagoa, eta erakarpen erromantikoa dela zerbait asko zirekiagoa, eta horren da, como, zergatik mugatuko zinateke identitate bakarrera, edo como gauza konkretu bakarrera, no? Porque ya ez da egin da heterosexuala izatea edo homosexuala izatea, da como heterosexuala izatea eta izatea como mi tipo, eta bakarrik guztioko izatea como gauza oso konkretu bat, iristen zaiz zerbait como super kezkagarria, super kontrolatzailea, eta super nik uste hori ideala dela, eta ojala puntu horretara llegatzera puntu batean, baina bitartean baditugu gorpuzkera batzuk, badago jendea, no, orduan, horregatik nik baita lotzen dut, generoari edo espitartasun baten mugitzen basara, bai enkajatzen duzula horretan. Baina aldi berean baita defendatzen dut bisexualitatea como identitate politiko, violentzia horietatik, eta ez esatea hori mundu guztia ez da bisexuala edo, bueno, nik violentzia batzuk jaso ditut eta horregatik izendatzen naiz horrela. Orduan, esaten duzuna izango litzateke da ideala eta momentuz, orain gauden momentu, nik uste mundu guztia ez dela bisexuala eta gaude orain borroka batean badago mugimendu handia, bestakit mugitzen ari gara eta dira beste hirietan ezagutzen dudanagatik, así que bueno, bagoaz poliki bidea egiten. Eta esan behar nuen beste gauza, hori, bai, esan duzuna, askotan lotzen da pertsona bisexualekin, como zu bisexual bezala identifikatzen zara. Eta orduan, bisexual bezala identifikatzen zarenean, batean, agertzen da izpi bat horrela, ez, eta zuia zara, como un ser superior, ez dituzu generoak ikusten, zu maitementen zara de la mente, ezakitze, eta hori da, como pertsona bisexualei jartzen zaigu gauzate, eta... Ez da, horrela, pertsonak badugu gorpuzkera bat, eta jendeak esaten duela de, jo me enamoro de las mentes, ez dakitze, sentitzen dut, porque pertsona bat ikusten duzu eta irakurtzen duzu modu batean edo bestean, naiz eta gero, generoa bat edo bestea izan, Eta ez gara horrelako izaki perfektuak, zalantza asko ditugu, ez dakit, hori baino askotan lotzen da horrekin, como batean zara super hippie, super... Ja, dirudi, como que igual zaizu pertsona baten identitatea, pertsona baten espresioa, eta ez guztiok ditugu gero ere, como, azteko guztiok ditugu erotika batzuk ikasiak buruan,
direla, aldatu daitezkenak, ze hau beste gai bat da, ni ustez, erotika eta sexualitatea ikasi dugun zerbait da, eta ikasi dugun enean desikasi eta aldatu daiteken zerbait da, eta nire ustez da, como, que desikasten baditugu ere, guzti baditugu, como, ja, ideia konkretu batzuk buruan, gusto batzuk buruan, eta erakarpena sortzen dizkigun errealitate batzuk buruan, gero betiz direnak igualak. Bisexualitatearen kontuarekin ere uste dut, como que askotan planteatzen dugu, en plan, ez dakit, nik adibidez nahi inoiz egon emakume batekin. Eta ez dakit egon nintzateken, edo igual bai, ez dakit. Baina da, como que beti dago hor zure zalantza de, hasta que punto naiz benetako bisexuala, sabes? Pero es que nik uste ja zalantzan egotearekin edo planteatzearekin ja basaude horretan sartuta eta seguruenik komentario batzuk edo zelako gauza batzuk ja como zeharkatuko zaituzte orduan horretan ja basaude hori lehen esan duguna ez ara egon behar, baino nik uste hori gizonekin bai, baino pertsona bitarrekin edo bestelako identitate genero. Ez que ez da bat eta beste baizik eta genero guztietara hori zurea eta besteetara erakarpena sentitza orduan badaude aukera ezberdinak generotan eta nik uste hor topatu altzarela edo... Bai. Eta hor sartzen dara ez bitartasunaren kontua, porque, claro, ni beti zaten nire lagune, lagun bati dena como super, zaten dira super bollera, eta bakarrik emakumekin eta no seke, eta da como, vale, ba, eske, gertatu irakasuak, non, bikote bateko kide bat, oza, bikoteko batek, oza, como que hasi da bere burua planteatzen, eta ez bitar bezala identifikatzen. Eta da, como, ez da ez dira aldatzen, zure bizitzan, bikotean ez da ez dira aldatzen, oza, como que, bai, da konflikto batzuk zurekiko, baina, como, jarraitzen du. Eta ordan da, como, claro, eske ezin gara mugatu genero identitatera bakarrik, porque da, tontakeria bat, horregatik diot, como ez bisexualitatearena, ez? Ez que maten diozun par de vueltas, eta da, como, claro, es que ni ez naiz mugatuko identitate bakarrena. Porque igual, guztekoan pertsona hau, maite mintu nagoen pertsona hau, pertsonaren identitatea ere aldatu daiteke. Eta aldatu, eta incluso zure aldatu daiteke. Eta irakurri alduzula modu baten, eta gero beste modu baten identifikatzea, eta hori azkenean gorpuzten ditugun modu ezberdinetan badaudela. Total. Nire gertzen dena da hori, arazoa daukadala como bitartasunarekin. Eta bitartasuna nire ez da bisexualitatean gertatzen, baizik eta justo kontrakoan. Homosexualitate eta heterosexualitatea izaten dira como super bitarrak eta super gustatzen dena da hau eta punch. Bisexualitatea da asko zirekiago eta horregatik diot como que pertsona asko planteatuko balute pixka bat sexualitatea konturatuko ziren, ba, eske berriz ere, pertsona asko dute beren burua bisexualtzat hartzen, ez dutelako esperimentatu. Eta da, como, ez dutu esperimentazio behar, jakiteko, bisexuala zarela. No, se da, como, konflikto handi bat, askotan ez dakiela nondik atera, sabes? Como da, como... Neska batekin eta mutil batekin egon behar naiz eta horrela jazta, no? Jendeari kontatu aldiot. Baina ala eta guztiz ere, ez dakit, nik esaten badut neska batekin egon naizela, jendeak ez du... Ez ulertzen bai, baina ez dakit zineztu edo, edo entzun izan ditut, no? Como por disimular, ez, como hablar, pues, ya está, batzutan ez dugu horretan sartu behar, eta naiz eta bisexuala izan, eta esperientziak izan, eta ala eta guztiz ere jarraitzen dute, enkajatu behar duzu horrelako molde batean, porque neska gustoko dituzu izan batzara maskulinoago, eta ez dakit, orduan, askotan da jendearen gauza zuk azaldu behar duzun guztia eta gainera erantzun konkretuak eta bere galderei zehatzak eta argudioak eta bar, eta ez batzutan ez gaude horretara. Ez gaude, eta nekagarria, eta da como, osea, eske, askotan nik ere ez dakit, nola mugitzen aitzen, nola netzen mugitzen, edo zerekin dagoen eroso, no seke, dago experimentatzen ni ere, bizitza, como, experimentazio bat da, no? Orduan, hortan datza. Orduan, ni ez bitar naizen momentuan, niga nahi dudana da lortu ez bitartasunarekin, ez, como que ez dut horregatik erabakitzen baizik eta. Da, como, nik ez dut espektatibarik nahi nigan. Osa, ez espero nigandik heterosexualitatean jartzen dituzuen espektatiba horiek edo ideia horiek, porque ez ditut beteko. Ez dut beteko kontatzea eago naizen zakil edo alu batekin edo bestearekin. Ea nire bizipenak baliozkoak diren edo ez, porque da como, kendo espektatiba horiek, porque ez ditut beteko. Eta ez nauzu esartuko zuen kaioletan, porque precisamente
ez bitartasuna da, como, beste kamera bateratzea, no? Begira, Lisakolek hitz egiten du asko maparen inguruan. Hasieran sexualitatea definitzen zen lerro bat bezala, alde batean heteroa eta bestean homoa. Eta ardiko puntuan bisexualitatea zela eta berak horrekin apurtzen du, bai, ez dakit berak edo, irakurritakoan, edo, baina nik berari entzun diotez. Eta mapen inguruan, ez da, lerroa baizik eta dena desegitea eta mapa bezalak sortzea, eta kasu batzutan bisexualitateak eramango zaitu hurbiltzea leku batzuetara, segun eta non zauden, ze bikote duzun, zelako, tal, baina azkenean baita ideia da, como eguna bukatzerakoan buelta zure etxera, eta hor topatzen duzu bisexualitatearen etxea, eroso zauden etxea, eta hori, azkenean mapa horretan badaudela etxe ezberdinak, zona ezberdinak, eta askotan partekatzen dira, elkartzen dira, eta ez dakitze, eta horrela ikusita, niretzat askoz, ez dakit argiago, baino lasaiago gutxienez, bai, hori, partekatzen ditugu gauza komuna asko, edo violentzia batzuk, segun eta emakumea bazara eta emakumeak gustoko badituzu, bai, boieren partetik edo bisexualen partetik elkargune bat izan daiteke, baino gero beste batzuk ezberdinak izango dira, orduan horrelako mapa etxeekin eta bada oso polita eta niretzat lasaia topatut hemen nire etxea, eta aterako naiz eta partekatu ditut gauza asko besteekin, baino gero badaukat hor nire etxetxoa. Nire ematen dit, nire gauza berden zait bisexualitatea eta ez bitartasunarekin, biek ematen dute lasaitasun hori, azteko ez dudala erabaki behar, como betirako zerbait, eta como fluitu dezaket, mugitu naiteke, aldatu naiteke, egunean zehar, da como experimentatu dezaket. Eta zaizula mugatzen gainera, segun eta zen bikote daukasun orain, bisexualitaten ez zaituzte, no ez dizu mugatuko, bisexualitatea. Eta nire kezka da, mugatze hori, baina gauza guztietan, osea, bikote homosexual batean definitzen denan orden aktiboa eta orden pasiboare, gauza como super... Osea, como flipatzen dugu, da, como, benetan jarraitzen dugu ontan, jarraitzen dugu bitartasun ontan, gauza guztietan, sexualitatean, da, como, sexu praktiketan, da, como, hau egiten dut bakarrik eta ja, da, como, tu utzi zure buruari ere experimentatzen. Osea, denetan, bizitzan, sabes, como... Bai. Eta horregatik, niri, ez bitartasunak eta bisexualitateak, bai, ez como, osea, nire uste elkarrekin doaz, joan behar dira, eta... Da, como ematen dit askatasun hori, diozuna, lasaitasun hori, ez nago mugatua, ez ditut espektatiba batzuk, experimentatu dezaket. Bai, eta hori ez duzula dena frogatu behar ja horren kajatzeko. Total. Hor, topatzen baduzu zeure burua edo zalantzetan bazaude eta hor eroso sentitzen bazera, hor dago, baino hori, azkenean, ez dakitzera esan barra. Gero ere badago beste meloi bat, da pixkat aparte, baino erlazionatuta dagoena ere dela monogamiaren kontua. Bai. Eta bisexualitatea izan daiteke monogamoa, osea ez duzterik ikusirik bi gauza ezberdin dira, tal. Baina niri monogamoa ez izatea ere, ematen dut kristoi lasaitasuna. Da, como, hori dioguna, osea, nago erlazio batean non eroso nagoen eta gustu nagoen, baina ez nau mugatzen. Eta ustez mugak kentzea, bizitzen da, como, askatzaileena dena. Nik uste bisexualitateak badituela lotura asko beste gauza askorekin hori, ez monogamia hauekin edo asexualitatearekin, intersexualitatearekin elkartzen dira, osea, eta ez dut esan nahi berdina dela, baina badituztela puntu komun asko, eta irakurtzen baduzu pizkat ikusten dituzula, como hori, atal komun horiek, eta batean, izkutuan dauden letra horiek elkartzen dira, edo badituzte gauza komunak eta indartzen dira, eta eta horrek, indarra du, eta entzun beharko dugu hori, ez? La G hartu du dena. Pues orain lasaitu eta entzun besteak, eta buelta, eta hori, Eta buelta bat eman nire ustez. Sentitzen dute, baina da nire iritzia. Baina nire ustez, ja, como que desikaste prozesu bat da, bidai bat da, desikaste ikaste ez dakit nola ditu, baina bidai bat da. Orduan da, como que entzun bar dira ideia berriak, hauts berriak eta tal, eta planteatu gurea momentu oro. Ni gaur egun planteatzen dut oraindik ere ez bitartasuna, bisexualitatea, gauza asko, nire diskursoa inkluso ere aldatuz doa, ez nahiz horrein bapetan como superbitarra izango, no? Ez da modu hortan aldatuko, baina bai igual beste ideia batzuk, pues ni adibidez oso monogamoa nintzen, baina
entzute prozesu hontan eta praktika prozesu hontan da como que planteatzen duzu eta batean da como, wow, ez da nik espero nuen bezain zaila, no? Como gauza oso simpleak, ez? Hora ustez garrantzitsua da hori eta kolektiboan gertatzen den askotan da como que jendea bitartasun hortan gelditzen da eta oso eroso dago eta osea, ez duz zergatik aldatu behar, baina bai gutxienez ezagutu beste errealitate batzuk eta ulertu gure puntua ze gaur egun homosexuala bazara eta definitzen bozu bisexualitatea como gizon eta emakumeak guztiok izatea eta como zertan ari zara. 2000 eta ez dakit. Ez duzu zer ulertu, osea, eta como ezin zara hortara mugatu. Nik uste guztiok gertatzen zaigula, como baduzu diskurtso eraiki bat, eta batean urte bi pasatzen direla, eta batean entzuten duzu beste gauza bat, eta ostras, esaten genuen hau, igual aldatu behar dugu edo, osatu behar dugu edo, honen inguruan ez dakit hausnartu beharko dugu edo, ez dakit, bai, orduan hori. Eta aldi berean, hori esan nahi dut hau dela nire iritzia eta nire bakoitzak eroso sentitzen den horretan egotea. Ze gero badaude bestelako kategoria batzuk de sapiosexual eta ez dakitze, eta azkenean hori berdina da pertsonetaz maite mintzea ez dakitze, baina ez dakit kategoria horiek badituzten violentzia batzuk edo ez, eta bestelako bisexualitateak bai badauka orduan, ez dakit horre elkartzea eta eta bakoitzak bere burua identifikatzea nahi duen bezala, baino kontuan izatea hori baita. Bai. Zu uste duzu izan daitezkela bisexuala eta marika edo bisexuala eta boiera? Badaude asko definitzen dutela bere burua marikoi politiko edo boiera politiko eta gero praktika bisexualak dituztela. Bai. Ez da iruditzen zaizu. Orduan. Ulertzen ditut egoera horiek nire kasua ez da eta ni erosago sentitzen naiz hori bisexualitate horretan denetan eta gehiago da gero ni irakurria naiz marikoi bat bezala, baina niretzat garrantzitsuagoa zen identifikatzea bisexuala bezala niregatik, baina baita nire bikotengatik, ez, egotea aitortza eta nire bikote hori esen nire laguna, zen nire bikotea, ez, eta orduan bisexual kategoriak ematen dit lasaitasun horrek alde horretatik. Orduan, ez dakit, bisexualitatea gainera dain zabala, egoera guzti hauek sartzen direla, eta gutxienez, biltzea eta ezagutzea, eta begira, badago bizitzeko modu ezberdinak, ez? Niretzat aberasgarria izan daiteke. Nire kasuan, nire ustez, ni definitzen nire burua marikoi bat bezala, eta eroso sentitzen ez marikoi bat bezala, ze beti irakurri izan ez marikoi bezala, beti bizan dut marikoi bat bezala, eta aldarrikatzen dut marikonismoa, ia beti. Horregatik, gero praktika bisexualak dira eta sexualitatea beste kontu bat da, nire ustez dagoena. Eta gehien bat, igual marikekin, gertzen zaiz, porque marikoitasuna aldarrikatu behar da, baina gehien bat gertzen zaiz boyerismoarekin, ez? Uste dut boyerismoa gaur egunaren dikede aldarrikatu behar den zerbait da, identitate bat da, molestatzen duen zerbait da. Gauza, guai dela. Marikoi eta boiera bezala, identitate politikoa sortu diren bezala, bisexualitatearekin oraindik ez da ikusten edo zalantzetan jartzen da. Eta gero, hori segun eta mariken kasutik ez dakita inbeste, baino boiera batzuen kasuan edo emakume bisexualak ez dituzte ongi hartzen. Eta hor badago violentzia oso handia. Bortitza. Eta gehien bat da, da pixkat ez onartzea, no? En plan, gauzak ez direla berriz ere. Bai, eta badago, hori estigman eta aurre iritzetan oinarritutako diskurtso ezberdinak eta erabiltzen direla, emakume bisexualen kontra, eta kanpotik, ze gainera, igual heterosexualitatetik emakume bisexuala hartu daiteke como desio edo fantasia bat, baina boieren kolektibo horretatik hartu daiteke como fariseo. Total. Bai, eta kontuz, porque bisexuala da, edo zein momentuan utziko zaitu beste gizon batekin bueltatzeko, eta orduan hor badago konflikto handia. Jode handia. Bai. Badago. Eta berriz ere da, baina eski da como heterosexualitateak sortzen dituen violentziak berriz ere reproduzitzea, ez? En plan, ez dakit da como komplexua gaia, baina
Baina ez duk violentzia bat ezartzea emakume batengan bakarrik bisexualizateagatik, eta como whatever. Porque utziko zaituelako mutil batengatik joateko. Orduan, ez dakit, Gero, bakoitzak izango dituela bere bizipenak eta bestelakoak. Baina, bueno, pelikuletan baita hori da, beti gertatzen dena. Bueno, eske, ya está. Tengo dugu bisexualitatearen inguruan zinema, porque oh my god, askotan eman zaion irudia Ez que gauza bisexualitateari. bakarra egin alduzuna bisexuala bazara, da hori, beste generoko pertsonarekin liatu eta gero utzi, bueltatzeko Heteronormala. Bueno, Bai. así Bai. que... No sé, eske gaia da super komplexua, Niri ere zalantzak sortzen dizkit bereziki violentziaren kontua, Porque bai bisexualitateak violentzia handia jasotzen dituela, ez dakit. Bisexuala izateagatik Bai. esaten duzu. Baina egia da, gero, como que normatik jasotzen dugun violentzia gehiena da, como gure espresioagatik, sabes? Como mariko edo boiera edo nalakoa bezala irakurria izateagatik, no? Orduan da, como que nik ez ditut banandu nahi, horregatik, zelkarrekin doaz nire ustez moguren batean. Eta gero egon zitezke erosoago dut zerosoagoa, baina ustez, como que bifobia eta lumafobia, adibidez, doaz como super eskutik, me explico? Porque bai bisexualitateak violentzia asko jasotzen dituela, eta violentzia konkretu batzu jasotzen dituela. Baina, gizon cis hetero bisexual batek, edo ni pertsona ez bitar bisexual batek jasotzen dugun violentzia ezberdinak dira. Horregatik nire ustez da, como aldarrikatzea bisexualitatea ere, como leku konkretu batetik, me explico? Bai, askotan esaten da, como, bisexuala bazara eta segunetaz bikotea duzun privilegio duna zara, Pero irakurria izan alzarela hetero bezala, baino ni inoiz ez naiz irakurria izango hetero bezala, eta hor, bai. Edo, ez dakit, imaginatu neska bisexuala gizon batekin egonda, hor ez dakit den privilegio edo ezabatze handi bat, eta gero bikotearen barruan ematen diren violentziak ikaragarriak dira, neska bisexualen violentzia datuak bikote barruan eta ikaragarriak dira, eta osasun mentalean hori handienetarikoak izaten dira, eta hau guztia baita esan da gure kontekstu zuri eta privilegio handiko testu inguru honengatik, Orduan, askotan esaten da, hori privilegioarena, baina askotan badago atzetik asko, bai emakume eta bai esbitar edo luma dugun pertsonon artean, eta bai. Violentzia badago leku guztietan, momentu oro, arrazte batengatik edo bertzengatik, baina beti badago. Eta ulertu behar dugu ere, ulertzen dut, baina publikoak ulertu behar du ere, mundu guztiak ulertu behar du ere, violentzia askotan ere dela, errealitate bat ukatzea, edo errealitate bat ez ulertzea, edo ikusgarritasunik ez ematea, edo inkluso kuestionatzea. Eski hori ere violentzia da. Adibidez, pertsona baten erreakzioa. Pertsona zure inguruan adibidez, bisexuala zarela esaten duzunean, zer reakzio jasotzen dituzu, jaso izan dituzu. Egon zen momentu bat, ni oso aldarrikatzaile nintzeila, eta mundu guztiari esaten nion, eta hor, banengoen prest denetarik jasotzeko, eta orain konturatu naiz, mugatzen dudala testu ingurura esatea edo ez. Ze denetarik egon da, orokorrean ondo, baina gero esaten duzunean, hori neska batekin egon zarela, como harritzen dira, no? Nik uste, hori hartzen dela igual modernitate baten gatika, ja generoarekin apurtzen du, ez dakitze, eta esaten du hau, baina gero, papaten erakusten duzu argazki bat, hau zen nire bikotea, eta gelditzen dira, baina ja bazenekien, no? Esta es la confirmación, behar zenuena, ez da. Orduan, denetarik hori baita por disimular, gero, segunetan non zauden inoiz ez dute zure bikotea hartuko bikotea bezala, edo igual gizon bezala irakurtzen den pertsona batekin zaudenean, ja esaten dute, ya está, esto era todo. Orduan, denetarik. Egia da, nire inguruan geroz eta bisexualagoa dela, eta, lasaitasun batekin komentatzen dudala, eta baina hori, denetarik egon da. Ez que nire kasuan izan da inkluso alderantziz, como que ulertzen da bisexualitatea izatea como erresagoa, porque dioztuna, no? Pues para disimular, o para lo que sea, para no sé cuántos. Eta nire kasuan zen justo kontrakoa, porque nire sortzen zian incluso rechazo, bisexualitatea ulertuta como
esaten genuen ez gauza oso bitarra, oso tal, oso konkretua, no seke, eta bazten como, no, nik argi daukat hori ez naizela, porque tal, no, porque marika naiz, porque giztona gustuko ditut, porque lo que sea, no? Gero Eta izan nik da... uste hor baita badagoela violentzia, Total. Zure buruari ez baimentzea, Total. kategoria horretan sartzea, ja da lehenengo pausua, como, ez duzu, ez da ikusten hor zeure burua, naiz eta gero, hor egon, ja, zailkatua, eta gainera nik uste gertatuko zaigula guztioi marika bezala zailkatua izan zarela, nola portuko duzu horrekin? Totalmente, no? totalmente. Nola ez naiz izango marika. Hori, Mu hori. guztiak esaten dit marika naizela, eta nik argi daukat marika naizela. Baina gero da, ule hitz egitea, eske hasiok ezten dugu gure artean hitz egiten, eta diezuna gure burbuiak, gure inguruak, gure gauzak sortzen. Eta horiek ezten duzu batean, eske bisexualitatea ez da, ez da, esan didatena dela. Eske beste gauza bat da. Eske karo sartu naitekela. Eske karo, Ja, nik ere gusten, experimentatu dut. Eske karo, nik ere, eta de repente es como que irekitzen da. Ez que igual, dagoen ideia zabaldua ez da guzti zuzena edo, no? Orduan, goazen ikustera, entzutera, eta orduan, orain esan duzuna. Da. Entzutera, eta planteatzera, no se, hainbeste mugaten duzu zure bizitza, nahi baduzu eta argi baduzu, go for it, eta ez dago arazorik, faltaria más, orain izatea arazo bat dela hori, osea, lo que me faltaba. Baina uste dut, como que, hori, eskintzer gure aukera, experimentatzeko, sikiera. Eta gero, badagoela jendea esaten duena, no? Como edaten duenean, batean bisexuala bihurtzen da. Igual, eske topatzen duen lasaitasunezko momentu bakarra edo bere buruari uzten dion momentu bakarra da hori. Ja. Eta ez da zer gertatzen, eta igual galdera da zergatik bakarrik edaten duenean, ez? Ze giro sortzen dugu. Hori ere plantatu horko genuke, ez? Ikusten dugunan gure kuadrillako bat edaten duenean bisexuala bihurtzen dela, guk ere ze giro sortu dugu. Ze espazio eman diogu. Total. Ez dakit ez da bakarrik, ez da zure errua, ez da zure erantzukizuna, baina igualde plantatu berko genuken zerbait, ez? Ze espazio ematen digu bisexualitateari. Norazten da, espektatiba jarri ditugu pertsona horrengan ze esan digu heteroa dela. Sabes? Osa, guk ere zer... Eta guk onartzen dugula heteroa dela eta bat. Eta jazta, ez? Eta como que guk espero dugu, orduan, beraren gandik, hau eta hau eta hau. Eta como, ez dakit. Así que... Komplexua. Ikusgarritasuna. Zuzu bisexualitateak behar duen ikusgarritasuna daukala. Ez. Nik uste oraindik badaudela letra batzuk nahiko iskutuan eta oraindik indar hartu behar dutela. Eta zer egin dezakegu? Begira, mugimendua badago. Iruñan badago kolektibo bisexual handia, jai ezberdinak egin ditugu, badago baita, aktivismoa planteatzen ari den beste atal bat, eta Gasteizen sortu da beste kolektibo, Iruñekoa, ez dakit esan dudan? Bai, epatu duzu. Biruña, bai. Gasteizkoa bihurrin ikuste hau sareetan eta bilatzeko. Eta nahiko mugimendu handia eta jarraitzaile asko, eta hor badaude antolatzen orduan Bilbon badago bilera bi kolektiboa, orain ez dakit ze puntutan daude, baina nahiko, eta pintaditas bi, nahiko Instagram polita, bai. Eta orduan nik uste jarraitu entzun hitzaldi asko egiten dira Iruñan, ostras, Elisakol badago bai, ja betero joan entzutera ikastera hauek kontsumitu nahi baduzu saretu edo oso erraza da eta hor topatu alduzu sobre burua edo ez, edo orduan nik uste aldorretatik hori. Adiegotea eta parte hartu nahi baduzu, parte hartzea. Hori, eta bilatu zure espazioa, ze justo bisexualitatea da, printzipioz, mugatzen ez duen identitate bat, orduan. Eta hori, hainbeste esperientzia eta pertsona eta gorpuzkera ezberdinak daudela, igual, orain arte ezagutu dituzunak, ez direla zure antzekoak izan eta behar dituzu bestelakoak ezagutu eta askotan ikasten da, hori, beste pertsonak inguruan izan da besterik gabe eta orduan hori nik uste oso berazgarria dela. Hau da. Uste dut ere, aipatu nuen intersexualitatea, aipatu duzura lehen, uste dut ere, gai superinteresgarria dela, nik askotan inkluso planteatu da queer espazioetan, intersexualitatea como kolektiboaren barnezteko marko lukeen, edo ez duk egun bar, eta fuertea da. Osea, irakurtzen hasten zarenean da como evidente, ni flipatu nuen. Eta uste dut, badela liburu zoragarriak, orain ez horitzen izena.
Badaukagu Mer Gomez Hori, ikaragarria, Mer berak Gomez. badauka La rebelión de La las rebelión de las hienas hienas, eta hori da. Hermafroditas del siglo XXI. Iruñan egon zena ere, mahaiburu bat emateatzen. Agurainen egon ere. zen, ekarri genuen. Eske da, Eta es maravillosa. bai. Eta gainera, hori niretzat dira diskurtso oso potenteak eta hizkuntza nahiko hurbilean. Bai. Osea, eta gero hitzaldi baten ezagutzen dituzu eta dira pertsona zoragarriak eta entzuten dituzula ordu betez eta entzun nahi dituzu 13 ordu gehiago, ez dakitzelan esan orduan. Niretzat intersexualitatea da orain irakurtzen dudana eta gehiago osatzen ari naizela diskurtso horren inguruan eta justo Mer Gomez irakurrita asko ikasteko dago. Bai. Eta niri me encanta, hau da idea super basiko bat, eta ez da bakarrik hau askoz gehiago da, baina batean dako ikustea, eske ez da biologia, ez da bitarra. Eta ikustea, como erabiltzen den diskurso hau de, no, eske biologia, eske no sé Eta gainera, ni siquiera guapa, eske ni siquiera. Euskeraz badago material asko intersexualitatearen inguruan, ez? Katxalin Minerrek badauka elkarrizketa bat, Mer Gomezi egindako pikaran ikuste badagoela euskaratua, orduan ni harrituta gelditu nintzen, hainbeste material euskeraz topatzerakoan, eta hori Katxalinek azkenean esaten du como sexua baita dela diagnostiko bat. Zu jaiotzerakoan medikuak paper batan idazten duen gauza, no? Como gauza asko idazten ditu, eta hori, eta azkenean medikuak esaten dizula genero, hori diagnostikatua zaudela generoarekin. Orduan hori. Oso guai, pasako gara jolasera. Badago jolasa. Baina egiten dugu jolas txiki bat, pizkat, como pisuak entzeko gaiari. Ez que nahiko potente izan da. Baina guai, guztera dutera. Bai, guai dela. Bale, ingo dugu, kostaz kontrakoa, izango gara, como super básicas, baina oso divertigarria. Zutu, posidena ozeanik azara. Bai. Urazpian bizizara, eta gaurkoan ekarizkizut urazpian biziren pertsonaia batzuk, guztiok ezagutzen ditugunak, pelikuletan eta bar. Vale. Eta gaurkoan nahi dut esatea, ea gure ustez, kolektiboko ze letratan egon daiteken pertsona hau. Vale. Pertsonaia hau. Vale. Oso modu, evidentemente, humorea da, dena da, tal, ez hartu serioa, dira marrazki bizidunak. Nemo txikia, ez aita. Bai. Vale, zen sartuko paiaz. Nik ikusten dut, como ume nahiko... Ez que zango nuke bisexual. Vale, le pega. Bai, ez da. Bai, oso esperimentatu, oso mundua ikusi, oso... Bai, le pega. Bai, eta gainera, nemok basuen egala txiki dagoa, ez? Orduan, hortik, baita, pues, simaz kapazitismoa eta kontuan hartuta, pues, bueno, baduela baita hor bere... Urrengoa, Dori. Dori es la tia bollera, ez? Zure familian dagoen hori beti baskarietan nahi duzula zure ondoan esertzea, eta die, me voy con mi amiga, eta... Ya le pega. Bai. Vale. Urrengoa, eta espantatibo, no es pelikulako, Lola. Dela hau dena, como, marraduna, niretzat nik argi dago. Ikusi duzu travesti batek egin zuela lukia. Bai, ikusi dut, bai. Nik travesti bat jarriko nuke. Vale. Ez da, letretan... Niretzata bisexuala iko. Zalantzarik gabe, niretzat, Ikusten dut eta bera da, como en plan... Travesti bisexual. Eta gainera, bisexual fem tot. Hori baita oso kritikatuta dagoela feminitatea orokorrean, ez? Eta aldarrikatu behar dugula. Bai, totalmente. Bisexual oso fem, oso, bai. Ursula dena, letra guztia. Da, ikaragarria, zen jarriko zenuke. Niretzata, edo, emakume trans bat, zalantzari gabe, izan daiteke ere drag artista izatea, edo zen generotan, baina drag artista bada, osea, ez da lantzari gabe. Bai, eta bisexuala jale pega, Bai, baita zelan dira pertsona hori jaen beste jolasten dute, jolastu edo gorpuzten dute generoain maskulino eta geroz eta maskulino, eta ja, jo que se, badaudela hor, jendea, pues, oiek, ez dakit trans, baino boiera hauek badaudela como oso maskulino eta maskulinitatearekin eta badaude hor, ja, generoaren ezakitzen aldean hortik baita, bai. Le pega. Ariel. Pues... Nik argi daukate. Bai, lesbianita, esango nuke. Nik ez, nieto da cisetero, Ja. Porque ematen dit, como, super cisetero. Bai. Baina, bueno, igual, bapatean,
Who knows? Da. Sebastián. Sebastián, Karramarrotxoa. un gay. Pero un Total, gay de total. Maspalomo. Ez que justo hori esan behar, un gay baino heldua. Hori da, bai, ondartzen dagoela Bai. konsultal, Bai, gay más palomas. Total. Gainera gorri ahí, vuelta. La txikitxoa baino aldi berean, como, bueno. Bai, eta gainera, como hitz egiteko era hori, eta no seke. Bada. Flounder. Zenta Flounder. Arielekin zijoan arrain hori. Bai. Marra urdinekin. Txikitxoa. Marikita txikitxoa. Le pega. Nire pega guzu mutil transa, le pega. Bai. Baina nik, hori, neska talde handi bat ikusten duzula eta bat dela hor marikita. Ikusten dut TikToken badago orain trend bat de los divertigarria en plan, horrek ezitatzen du ama batek esaten duena en plan, eskerrak gizon batekin zoazela festara edo lo que sea. Eta bat da como un pedazo de maricón, no sé qué. Venga, hori izan guztien Hori esan zidaten behin. Niri ere. San Ferminetara joan behar ginen, eta hori lagun bat zioten usten, eta gero agertu nintzen ni, eta hori, no me habías dicho que ibas con este chico. ¿Cómo te explico? El género en disputa. Hori da. Vamos a leer. Niri, behinoan nintzen lagunekin Letoniara, 3 emakumetan, eta bat izan zion beramonak, eskerrak mutil batek ilatzen zaretela jo. Si tu supieras, gaina ni gara hartan zen, ni unibertsitatean egoela, en plan, beti super makillatuta, super Jeffree Star, no sé qué jo. Mira, batzutan harritzen hau, zelan hartzen zaituzten hain como heterosexual bezala, cuando no das ninguna señal ya. Atera zara, orain zara, mariken artean marikena, eta alate guztiz ere, badago norbaitek galdetzen ditzulako, y la novia. Pues no sé, ¿tú la conoces? La sirenitako las morenas, direla Flotsam eta Jetsam. Baiz nor diren? Las morenas, Ursularekin doazen bi horiek. Bai, baina eske ez dakit, horiek zeintzuk izango dira. Niretzat dira Bibolleron. Bibolleron. Niretzat dira Patti Selma, dira Bibolleron. Hain daukatela como relazio, como mutuo bat haien artean, ez como romantiko sexuala, baina como bereiek elkarrekin, eta puntx. Bob Esponja. Bob Esponja... Ez que banago marika eta bisexuala artean. Bueno, izan daiteke... Bai, baina, bisexuala jarriko dugu. Perfecto. Arenita. Arenita bisexuala. Vale. Nahiko divertigarri, nahiko aventurera. Bai. Patricio. Patricio, jarriko nuke igual asexuala. Nik ere. Baita, como, hori, izarren ugalketa sexuala. Egia da. Pero ya, biologiako. Zero dakizu asko. Biologa marina. Como Ana Borregón. Patricia sexuala. Bai. Eta Calamardo? Calamardo un gay, baino aldi berean nahiko hori nekatuta gehi munduarekin eta zerre eta bera bakarrik de... En vez de gay más palomas, da gay... No nezazeko, Valladolid, no? Eta dago etxean amarragada. Beti izan dela como alternativa, beti egon dela nahiko aparte eta ez duela... Bai. Eta zenekoa, Perla. Perla da bale bat dela Carrejoren alaba. Travesti total, ez? Bere, jentzen zuela como animadora. Bai, ez bera travesti bat. Que maravilla. Ba, izan da dena, posi, mila esker, urgiritzatagatik, zer baduzu promozionatzeko edo? Ba, hori martxoan egin ditugula gauza asko, apirilan egon garela edo egon gara. Edo egongo zarete bihar, edo agian egon zarete oso gustora. Bihar eta arratzen izango da queer herriko, queer euskaldunon topagunea, eta hori izango da, ni oso gogotxunago, bai, egun pasata disfrutatzeko hori bekaturos. Eta gero, sare sozialetan nagoela, Posidonia Oceanica, naiz eta itxia izan jarraitu berdin, eta bestakit, bestelakoak izango dira. Ba, iritsiko dira, beraz jarraitu zareetan, Posidonia Oceanica, eta mila esker, kariño, eta gatik. Ale, itzuli itxasora.
Gaian sakondu nahi baduzue, 11 pertsonari dira honi buruz idazten, hitz egiten, edo beren bizitzak bizitzen, eta gauza interesgarriak egiten. Nire gomendio pertsonalak dira, Elisa Cole, idazlea, liburu zoragarriak idatzi dituenak, aurreko demoraldiko gonbidatua izan genuena June Fernandez ere, askitze egiten du honen inguruan, eta berak beste pertsona batzuekin batera sortu zuen bizi bisexualitatea, eta horren inguruko proiektuak, eta gauza interesgarriak daude sareetan. Baita 11 artista ditugu modu publikoan bisexualak direnak adibidez. Lady Gaga edo Nineo edo Posidonia Oceanica. Beraz, kariño badakizue, irakurri honen inguruan interesatu eta izan denak bisexualak.